Liburuari jarri dugun izenburua da bertsolaritza, feminismotik birpentsatzen, alde batetik birpentsatzen ez delako gauza berria, ez da oraingo kontua, 80. hamarkadatik ezagutzen ditugu artikuluak feminismotik begiratzen diotenak bertsolaritzari, ikerketa asko egin da, gogoeta asko egin da, plazetan ibili diren eta gabiltzan emakumeak ere asko gogoetatu izan dugu, eta orduan ez da elementu berri bat. Eta aldi berean pentsatzen dugu, bertsolaritzari feminismotik begiratzea ez dela bertsolaritzari begiratzeko beste modu bat besterik. Alegia, ez gara emakumeek bertsolaritzan duten lekuaz ari, bertsolaritzaz ari gara eta bertsolaritzan ematen diren genero desberdinkeriei buruz hitz egitea gure kultur praktikei buruz, gure kultur sistemari buruz eta gure gizarteari buruz hitz egitea ere badela. Ahalik eta liburu koralena egiten saiatu gara, eta saiatu gara gaur egun bertsolaritza eta feminismoaz ikertzen ari diren edo pentsatzen ari diren autorei leku egitea. Gainera, artikulu batzuk oso akademikoak dira formaz eta beste batzuk ez bat ere, eta pixkate dikotomia hori ere hautsi nahi izan dugu, zer den jakituria ez, akademia edo herri jakintza edo adituak edo arituak, eta alde horretatik nahi genuen aniztasuna ere. Eta 14 artikulu edo atal izan ditu liburuak, eta horiek multzokatu ditugu, etorri diren artikuluei egitura bat emate aldera. Alde batetik bilakaera historikoa edo legoke, hasieratik eta gaur egun gora arte begirada diakroniko hori ematen dioten artikuluak. Beste alde batetik legoke emakumeen ahotsen eta gorputzen inguruan gogoetatzen duten artikuluen atala. Gero badugu beste atal bat emakume bertsolarien ahalduntze eta desahalduntze estrategien inguruan, eta azkenik kanpo begirada bat edo bertsolaritza mundukoak ez diren bi autoreri eskatu diogu bertsolaritzari begiratzea feminismotik eta bakoitzak bere abiapuntutik. Artikulu bakoitzaren hasieran edo sarrera moduan bertso bat doa, artikulu bakoitzaren sarrera gisa, nahi izan dugulako pixka leku bat egin bertsoari berari eta baita ere batez ere gure bide lagun diren emakume bertsolariei. Azken batean, han eta biok hartu genuen honen gidaritza edo koordinazioa edo dinamizazioa edo dena delakoa, baina azken batean haiekin egin dugu bidea eta importantea iruditu zaigu emakume bertsolari guzti horiek leku bat izatea liburuan ere. Ondorio nagusi gisa, ez dakit ondorio nagusi esan litekeen, baina batez ere badirudi bertsolaritza eta feminismoa hitz egiten dugunean beti berdinaz ari garela, eta hor dauzkagu 14 artikulu izan zitezkenak beste 20.000, bertsolaritzari feminismotik, baina begirada konkretu batetik begiratzen diotenak, eta uste dut aniztasun hori interesgarria dela, azken batean zenbat eta ikuspuntu desberdin gehiagotatik begiratu, orduan eta irudi osoagoa izango dugulako gure praktika kultural honena. Eta hori, pixka bat aniztasun hori eta badagoela gogoa ere honi buruz hausnartzeko, eta ez behar bada batzuetan badirudi beti berdinaz ari garen horiek, ez garela ari beti berdinaz, ez beti berdin, ez denok berdin, eta aniztasun hori biztaratzea izan da helburua.